Duela 9 urte iritsi zen kooperatiben 5. olatua Euskal Herriko itsasertzera. Piskanaka eta ibaietan gora, arrautzak jartzera korrontaren kontra bidaiatzen duten izokinen moduan, olatua Euskal Herrian zehar hedatzen hasi zen. Gure basoetako zuhaitzek bezala, hazia bota zuen gure lurretan, eta 2018 urtean, elkartea trinkotu, eta 40 kooperatiba eta elkarte biltzen zituen Olatukop, ekonomia sozial eraldatzailea auspo duen sareak. Bi mila eta 2019 Pirineotara iritsi zen, eta bertan, Euskal Herriko beste lurralde batzuetan bezala, herrietan lan eta bizitzeko proiektu kooperatibo eta burujabeak martxan jartzen hasi zen. Bi mila eta 2022 inposatutako muga gainditu, eta Ipar Euskal Herriko kooperatiba eraldatzaileak bilduko dituen federazioa sortu zen. Gaur egun, olatuak aurrera jarraitzen du, sarea zabaltzen joan da, eta 2023 Arabako Lautadara iritsi da, geratzeko. Ekainaren 10 Gasteizen ospatuko du Olatukopek 2023 saretzeguna. Eta zu ere, bertan izatea nahi dugu, olatuak itzali baino indartzen jarraitzen duelako. Eta azti, hau, hasi besterik ez da egin.